Jon Zabala, ongi etorri txapera. Kaixo, mila esker gonbidatzeagatik. Bueno, zure aurkezpen egiteko irakurri egin behar dut, zeren nahiko kurrikulum luzea badaukazu, edo behintzat ibilbide luzea, Bueno. Begira, gizarte hezkuntza ikasi zenuen, haurretan eraben hezitzaile aritu zinen ondoren, eta psikologiako masterra atera zenuen bitartean, hola, denbora aprobetxatuz. 2019an hasi zenuen tesia edo hasi zinen tesi egiten, okerrez banago, kognizioa, emozioa eta kultura. Hiru ardatz horietan oinarrituta, psikologia fakultateko ikerketa taldean eta ikertzen jarraitzen duzu. Hori da, zure lanbidea. Zergatik aukeratu zenuen bide hau, ezta? Gizarte hezkuntzatik, psikologia, zergatik? Askotariko gaiak dira interesatzen zaizkidanak, bereziki gizarteaz arduratuta bizi izan ez beti, eta iruditzen zitzaidan gizarte hezkuntzak eskaintzen zidala pixka bat denetarik. Baina, klaro, kontua da pixka bat baino zidala eman horietatik, ez? Baina, bueno, behin gizarte hezkuntza aterata, bai nahi nuela zen realitatea palpatu. Zein den kaleko realitatea eta nire ogibidea nire azalean bizi. Baina, bueno, ez dakit beti izan dut ezagutzarekiko grin horiek horrela jarraitzen zuen, eta pentsatu nuen biderik egokiena zela, ni neu bilakatzea pixka ezagutzaren sortzaile ez, edo da, ikertzailea bilakatzea. Eta, bueno, arlo sozialari dagokionez, hori egiteko bidea unibertsitatea dela iruditu zitzaidan, eta hor sartu nintzen. Betidanik izan zea halako jakimina izan duen pertsona, umetatik? Bai, izugarri. Bai badut anekdota bat, ez horrein galdetu ditazula. Ginen, futbolean jolasten, ni atezaina nintzen, eta entrenatzailea etorri zitzaidan zaholkurire matera, eta nire buruan pentsatzen sortea existitzen den edo ez dakit zer, eta entrenatzaileari galdetu, beti uste nuen helduek dena sekitela. Eta hor badut, gorarazi idazu anekdota hori. Bai, ezagutzak nola eragiten dit satisfazioa. Ez da erresa izaten, ikertzaile bidea ez da erresa. Ez da batera erresa, ez. Ja, datuak jasotzea soilik pertsonak behar dituzu, gainerako jendearen kolaborazioa behar duzu, hori lortu behar da, eskertu behar da, eta moduak lortu behar dira horretarako, eta gero ikasten zauden bitartean ni bezala, oraindik prozesua luzeagoa da. Baina, bueno, horretan ari gara. Eta zehazki jarduera sozialek gure ongizatean duten garrantzia ikertu nahi izan duzu, ezta? Pixka bat, zentratu zara aukera guzti edo handi horretatik, zatitxo horretan, badaela handia, ezta? Nola iritsi zara gai horretara? Hala ere, jarraitzen duzaten gai oso irekia, oso zabala eta handia, faktore sozialak edo arlo sozialak nola eragiten duen pertsonaren oso handia da. Alde batetik praktikotasunagatik izan ere, parte naizen ikerketa talde horretan bazegoen ikerketa lerro bat, ez? Eta komeni da, doktore gaioi komeni zaigu lana errazte aldera, baina igual lantzen hasia berriak diren ikerketa lerro bat edo hartzea, prozesu hori eramangarriago izateko. Ja berez lana da oso bakartia, orduan alde batetik hori, eta bestetik interesgarria ditu zitzaidan, noski, ez? Etengabea gaude interakzio sozialetan, jaiotzen garenetik, kontaktuan gaude gizartearekin, eta hori, azkenean gizarte psikologia hori da, ez? Gizarteak nola eragiten duen gizabanakoan, eta orduan. Eta hori ikartzen hasi zea, hori bakarrik. Hori bakarrik. Bai, gero ikusiko dugun moduan, benetan oso gauza txikia da, ez? Zatitxo bat, ez da? Oso gauza txikia da, azkenan ikertu dena. Hori da, zeren zati horretatik gainera, zerbaiten partaide izateak, ez da? Edo integratua sentitzeak gizakiarentzat oinarrizko behar izan psikologikoa dela diozu, ez da? Pixka bat azalduko zeniguke hau, zer esan nahi duen edo kokatzeko gaia oraindik eta gehiago? Bai, saiatuko naiz. Autore batzuek ikusten ari gara ze garrantzia duen integratuta sentitzeak, hain garrantzizkoa ikusten da, oinarrizko behar izan psikologikotzat jotzen hasi dira autore batzuk.
A ber, orain izango dut betiko gizarte psikologiako ikertzaileek esaten duten esaldi berbera. Izakia animalia soziala da, ez? Hori, entzuna daukago, ez da? Baina kontra, orain pentsatzen nola arrazoit hori gero ez da erraza, ez? Baina beti gustatzen zait pentsatzea perspektiba evolutibo batetik. Tximino batzuk izango bagina bezala, ala gara, ez? Egin batean, eta horrela ikustea. Zertarako behar dugu integratuta egon? Perspektiba funtzional eta evolutibo batetik bizi irauteko. Berez, horrenbesteko garrantzia du. Kontuan hartu behar dugu, ja ez homo sapiens garenetik baizik eta lehenagotik ere bizi irauteko baldintza izan da taldean bizi irautea. Orduan, talde dinamikak nolabait esatearen gure genetikan irmoki nolabait estampatuta daude, ez? Eta hor ematen dira integrazio eta bazterketaren dinamikak. Oso gogorrak direnak, ez? Baina hori ikusi dezakegu gainerako ugaztunetan ere, ez? Ematen da bazterketa. Baina, bueno, urruna joan gabe, ez? Ugaztun sozialak bezala behar dugu taldea bizi irauteko. Baina, ze zantzu ditugu gizakierentzat orain gaur egun ere hori garrantzitsua dela pentsatzeko? Izan ere gaur egun batek esan dezake, jo, ja bakarrik bizi iran dezaket. Hala da, hori hala da. Baina orduan, ze ari gara ikusten? Talde ezberdinekiko integratuago sentitzen diren pertsonak, ongizate maila altuagoa adierazten dute, aldi berean estres, antsietate eta depresio maila baxuagoak erakusten dituzte, gehiago bizi dira, eta osasun mentalaz gain, osasun fisiko hobeago bat erakusten dute. Kausa efektua ezin dugu esan, baina erremanduta dauden gauza direla dirudi baietz. Beste alde batetik ikusten duguna da, bazterketa isolatuta sentitzen den jendeak, ongizate maila baxuagoa duenean, baita ere du antsietate, estres eta depresio maila altuagoak. Era berean, gutxiago bizi direla dirudi eta osasun fisikoa ere okerragoa dute. Orduan, badira faktore batzuk oso harremanduta daudenak. Sarritan galderi erantzuteko, perspektiba funtzional bat egiteko, zertarako galdetu behar izaten da. Orduan, zertarako behar dugu integratuta egotea. Zer da integrazioak eskaintzen diguna gaur egun pertsonei, ez? Alde batetik, jaiotzetik ezin dugu biziron bakarrik ez, baina talde batek zer eskaintzen dugu, berdin dio zeinek. Eskaintzen diguna mundua ulertzeko kodeak, mundua ulertzeko eta munduarekin interakzioan modu eraginkor batean interakzioan ibiltzeko baloreak, sinesmenak eta kodeak eskaintzen dizkigu. Ja berez dugun integratzeko nahiak motibatzen gaitu gure buruak zaintzera eta taldearentzako baliotsuak sentitzera, ez? Orduan, horrek aldi berean autoestimon eragiten du. Autoestimoan ondi dator. Ja heldua zarenean, zuk zure kabuz, zure balorazioak egiteko gai zara. Baina hasiera batean, eta heldutasunean ere, kanpotik datozen balorazioak dira. Orduan, gero, ikusten da ere, bizitzari zentzua emateko aukera gehiago duzu, zure bizitza esanguratsuagotzat jotzen duzu, eta guzti hori, nola ez, harremanduta dago horrekin, ez? Beraz, esan dezakegu, nik titularrak, badakizu, gu kazetariok titularren bila joaten garela. Ahalik eta gehien laburtzera. Badakizu, ez da? Ez dago besterik, hala da. Mugatua delako denbora, ez da? Pertsona sozialak zoriontsuagoak dira? Hori... Kontu zibili berda, ez da horrekin? Gehiagi simplifikatu da. Ez nire ikerketaren arabera. Ados. Autore batzuen arabera, hala da. Bai. Eta aipatu duzu... Nik eskoa garbitzen ditut. Bale. Jungo gera. Baina esan duzu taldean, ez da taldean integratua sentitzea ze garrantzitsua den gaur egun ere, guretzat, egunerokotasunean. Taldetaz ari garenean, ze talde motaz? Edo zein talde izan daiteke? Edo ezaugarri konkretu batzuk izan behar ditu talde horrek? Hau da, kuadrilla izan daiteke? Ez dakit oso ongi ze ezaugarri izan behar dituen talde horrek. Baina, garrantzitsuena da, talde hori
zuretzago garrantzitsua izatea. Vale. Hori da. Bai. Vale. Eta gero, zure ikerketan eta baita ere, erritu kolektiboak aipatzen dira, ezta? Bai. Eta jakin nahiko nuke, hau da, taldetasun horretatik, erritu kolektibo horietara pasatzen gara, batzutan taldetan egiten dugulako hori, edo gehienetan, ezta? Bai. Zeri deitzen zaio erritu kolektiboa, eta ze garrantzi dauka, zu ari zaren ikerketa honetan? Bai. Bale, erritu kolektiboa, bueno, hori ere, mamin asko dago. Baina, bueno, bereziki niri gustatzen zait definitzea erritu kolektiboa pertsonen arteko retroalimentazio emozional bat gertatzen den realitatea, momentua. Bi pertsonatik gorako elkarretaratze bat, erritu kolektibo gisa jo dezakegu. Gero badira beste elementu batzuk definitzeko, beste autore batzuk beste elementu batzuk definituko dituzte. Baina gure ikerketa edo eredutik, modelo teorikotik garrantzitsuena da retroalimentazio emozionala egotea. Hau da, orduan, zer dira? Lagunekin hartzen ditugun pote horiek. Horiek bai. Horiek ere bai. Konturatu gabe, jokaera simbolikoa erabiltzen dugu. Adibidez, kafe bat hartzeko gelditzen garenean, realitatean ez goaz kafe bat hartzea, hori ez da funtzionalitatea. Funtzioa da elkarrekin rato bat pasatzea. Baina erritu kolektibo izateko bi persona baino gehiago izan behar dugu? Biti gora. Biti gora. Hori da, bai. Eta hori, integrazio prozesua non ematen da. Talde bizitzan non ematen da. Hau da, zerk egiten du gizabanakoak taldean bizitzen jarraitzea. Naiz eta zure etxean bizitzaren nirean. Baina gero elkartu iten gara. Baina elkartzen gara, tarteka beti elkartzen gara. Hori zen Emil Durkheim antropologoak, soziologoak, barkatu, galdetzen zuena. Eta hori da, eta bere teoria da, nire tesiaren bitartez egiaztatu nahi duguna. Emil Durkheim iritsi zen konklusioa zen, hori, obvioa da, ez? Talde bizitza mantentzeko, kolektibitatea mantentzeko, identitate soziala mantentzeko, taldean burutzen diren errituak burutu behar dira, ez? Ze funtzio dute horiek? Taldeko baloreak, taldeko sinesmenak, pentsatzeko moduak berpizten dira, elkartzen garenean berriro. Kohesio soziala areagotzen da, kideen arteko solidaridadea edo elkartasuna areagotzen da, eta badirudi gizabanakoa gero erritua uzten duenean gelditzen dela indar berriturik. Gizartearekiko fede positiboago batekin, con un buen sabor de boca, esaten dena. Eta hortik abiatuta zenbait ikerketa eman dira egiaztatzeko erritu kolektiboan parte hartzeak eragin horiek dituen. Da, bueno, ikusi dugu baietz, ongizatean eragina duela, ahalduntze kolektiboan, eta pila bat eragin, nola interesgarriak, eta, bueno, esanguratsuak. Beste galdera da, nola gertatzen da hori. Zer gertatzen da erritu horretan, eragin psikologiko positibo horik gertatzeko. Durkheim deitu zion eferveszentzia kolektiboa. Aize politia, eferveszentzia. Hala da. Ez da posi zaudenean, ez da? Hori da, korrikan bat hartu dugunean nola sentitzen da. Zer da, emozio estanda bat eta hori, ez? Baina, konkretuki berak zioen, garrantzitsuena zela sentitzea, zure gainerako parte hartzaileekin batera berdina sentitzen ari zarela. Hau da, hileta bat izan daiteke manifestazio bat edo izan daiteke ospakizun bat. Hau da, berdin dio tristura izan, indignazioa zerria izan edo poza izan. Kontua da, zu jabetzea guztiok zaudetela horretan, berdina sentitzen. Eta, ordan, bateratasun emozional hori litzateke, teorian, eragin psikologiko positibo horiek ematen dituena. Ados. Eta zuk ikerketan horiek ematen direla frogatzeko edo ikusteko, hartu dituzu bi erritu, ezta? Erritu kolektibo oso maiteak ditugunak. Eta alde batetik aztertu duzu korrika,
hementxe datorrena, hementxe daukaguna, eta Euskaraldia, ezta? Zergaitik aukeratu zenitu bi hauek, egia da, adibide oso onak direla, ezta? Bai, bueno, a ber, egia da, Euskaraldia bereziki ikertu nahi izan nuen, claro, ingeleraz ditugun tresnak, menpeko aldagaiak ikertzeko behar ditugun tresnak, edo galdetegiak ingelesez daude, orokorrean, euskaratu behar ziren. Eta ordan, bereziki zen ikerketa pilotu bat ikusteko tresnek ongi funtzionatzen zuten gero, korrikan aplikatzeko. Beste komplexutasun bat, ez? Eta, bueno, teoria egiaztatzeko zer egin behar izan genuen, hori da, bereziki bi gauza, bi helburu, ez? Bat, parte hartzeak benetan menpeko aldagai horien igoera, ongizatearen igoera, integrazio sozialaren igoera, onarpen, gainerako pertsonak, zintzoak, onak direnak, bueno, nahiko aldagai desentea ikertu genituen, ahal izan genituen ikertu. Hori, ikustea ea horiek benetan, horien puntuazioak benetan igotzen diren. Korrikan parte hartuta. Hori da, orduan egin behar izan genuen, korrika parte hartu horretik, hilabete lehenago jaso datu horiek, gero, korrikan parte hartuta egun bat eta hirura berriro datu horiek jaso, eta handik beste hilabete batetara edo gutxi gora bera. Ikusteko ea gertatzen den, grafiko bat balitz, hemen gaude, pixkat gora egiten du, da gero pixka jaisten da. Eta zenbat jenderei inkesta bidez edo galdetegi bidez egingo zenuten hau, zenbat pertsonek parte hartu dute ikerketa honetan? Oso pozik nago, uste dut jendea oso, harrera hona izan zuela, oso simpatikoa izan zen, 800 da piko pertsona lortu nituen. Gero egia da, langinak galtzen zoaz. Lehenengo datuak betezi didaten, 800 da 400 piko pertsonak, bigarrena ja erdiak, 400 baino ez, eta azkena 200 da piko. Sorteo bat egin behar izan nuen, mesedez jarraitzeko datu galdeketa erantzuten, ze bestela lehenengo datuekin ez nindoan inora. Hori da. Orduan, alde batetik, hipotesi hori baieztatzen da. Aldagai, korrikan parte hartu ondoren, jendea indartsuago sentitzen da, nolabait eraberrituago edo holako puntz bat sentitzen du. Eta bigarren helburua da, nola gertatu da. Hori da. Eta, horretarako jaso genuen, nolabait esatearen, Durkheimien efervesentzia kolektiboa izango lirateken aldagai horiek, ez? Bereziki, garrantzitsuena, ez? Sinkronia emozionala, sentitzen ari garena, nik sentitzen dut guztiok bat gaudela sentimendu horretan, edo emozio horietan, eta ze emozio? Disfrutatzearen emozioak, holgori edo. Gero, emozio autotranscendenteak, hauek dira bereziki, nahiko bereziak dira, liuratuta, unkituta sentitzea, eskerroneko sentitzea, itxaropena sentitzea eta horiek. Eta gero, orain, nolabait, kamamuta deitzen diogun emozio bat. Hoi bai ez inoiz ez detentzun kamamuta. Ez da, sanskrito hizkuntzatik jasotako leksema bat da. Berez esan nahi duena da, movido por amor edo maitasunan handik unkituta. Ze polita. Oso polita. Oso polita, kamamuta. Bai. Eta, da, amor al prójimo. Bai, pizka bat? Ze jasotzen du, besarkatzeko gogoa, gehiago harreman batean lagunekin gehiago konprometitzeko gogo hori, eta hori. Orduan, dugu pila bat aldagai, pila bat emozio, ez da gizeta, guzti horiek gero analizaz... Datuak sartu behar dira, ikusin behar dira... Hori da, hilabeteak tardatu dut, baina ja baditut primisian, oraindik ez dira argitaratu, baina ja baditut nolabait esatearen aurretiko emaitza batzuk, eta egiaztatzen da teoria ikusten dugu. Beraz, emaitzekoi esaten dute, baietz, korrika kasu honetan, Durkheimek esaten zituen aldagai horiek, ongizate, txute edo eferveszentzia eta hori, baietz, korrikak betetzen duela. Betetzen duela, eta gaina zalantz, eta eta modu oso potentean gainera. Gainerako ikerketak eta egin izan diren ikerketak eta ikusi ditut eta hemen bereziki hori. Eta orduan, hori, gertatzen da hori, ez dela parte hartze soila. Ez da. Ez, da, parte hartu eta sinkronia emozional hori, sentitzen dituzen emozio horiek azaltzen dute guztia. Eta ikusten, hola laburtzen da pixkat dena. Berresten du, ez da? Berresten du, eta adibidez, oraingoko
korrika. Edizio honetan, adi egongo zara, ikerketak ez du jarraitzen alde horretatik, ezta? Ez dago beste lagin bat, kasu horretan... Ez, oraingoan disfrutatzera, jongo zera, hau da? Tope disfrutatzera. Bai, alba da 2 aldiz, edo... Edo 3 aldiz. Albe zain beste. Egingo dut, eta... Eta kasu honetan, hau da, ikertzaile bezala, ikusi dituzu aldagai horiek ematen direla, jendeak esan duelako, sentitu dela hobeto. Zure kasuan, korrikalari bezala edo korrikako partaide bezala, zer da sentitzen dezuna? Gainera jakin da orain hau guzti hau. Eta orain hasiko zea, ez da? Deskribatu zen ezak? Hori da. Esan dezun orain txema, nola zan? Kamamuta. Kamamuta. Hori zalantzari gabe. Kamamuta, eferroesentzia, bai. Zalantzari gabe, bai, gaina nahiko sentsiblea naiz, nire lagunek eta lagunekin dana pasatzen dudan tratu hori, hori bai, sentitzen du dela. Orduan, igual izan daiteke, kasu honetan korrika izan daiteke, lehen esan dugu herritu kolektibo gorenetako bat euskaldunentzat, ez da? Bai, ez dut nik hori esan nahi, baina... Baliteke baiet. Hori ematen duguna, ez da? Bai, nik uste dut baiet. Momentuz nik uste dut dela... Eske mundiala da. Mundiala iruditzen zen. Hor sortzen dinamika guzti hori. Ni hemen gero faktore sozialak gure ongizatean, esan duzu, horretaz ari gara, eragina ikusi da, eta ingurukoekin emozionalki konektatuta sentitzen garenean, ez da, momentu horretan sentitzen ditugu horiek. Pentsarazi behar digu honek, ze badirudi batzutan, zuk esan duzu bezala, gaur egun ematen du kolektiboak ez daukala garrantzirik, ez da, edo gero eta individualistagoa den gizarte batean bilakatzen ari gara, nahiz eta badauden, zorionez, Euskal Herrian hainbat eta hainbat herritu kolektibo, ez bakarrik pertsonalak baizik eta konpartitzen ditugunak, ez da? Pixka bat zer pentsarazi behar digu, ez da? Zerbait? Bai, a ber, azken batean herrialde modernoen albokaltea, ze baditu, a ber, sarritan esaten dugu, eske individualismoa da gaitza, da okerrena, eta kolektibismoa da ona, ez da horrela. Ez da horrela. Ez, bakoitza ditu bere alde onak eta alde txarrak eta albokalteak. Individualismoa ez da soilik ni nire pedora noa eta ez da egoismo individualismoa, da zure garapen pertsonalean zentratzen zarela gehiago eta bereziki hori, ez? Baina, badirudi, gizarte moderno eta individualisten suizidio tasak eta depresio maila altuak lotuta egon daitezkeela individualismoarekin. Edo isolatuta sentitzearekin, izango dugu gehiago. Sentimentuarekin. Hori da, bai, egon zaitezke pertsonez inguratuta, baina isolatuta sentitzen bazara, Akabo. Akabo, bai. Bai, hala da. Adibidez, bada datu kurioso bat. Katastrofe naturalak gertatzen direnean edo gerrate bat ematen denean, suizidio tasak jaisten dira pila bat. Ze badirudi gizarte hori bildu egiten da, batzen da, eta gainera ematen duzun proposito de vida, ez? Eta zera. Claro, orduan, lehen esaten genuen arira, integratuta sentitzearen garrantzia, ez? Badirudi isolatuta sentitzea, harremanduta dagoela depresioarekin, eta depresio badakigu, suizidio tasen altuekin ere hori, zela, dagoela, ez? Bi adibide jartzeagatik, duela gutxi gainetik begiratu nituen ikerketa, kontuz, zaten dudanarekin, baina pandemia egoeran badirudi, antsietate, depresio eta estres mailak igo direla bereziki gainera nerabeetan. Bigarren sozializazio prozesu ematen horretan. Badirudi, beste faktore batzuen artean, harremanduta dagoela isolamendu neurri horiekin. Eta orduan, bai, garrantzitsua da, gizarte modernoetan zaindu behar dugula pixkat, isolatuta ez sentitze hori harremantzea garrantzitsua dela, modu exitoso batean alde nenean, noski. Zergatik, beste ikerketa bat adibidez, maltratua jaso izan duten emakume edo nerabe emakumeen depresioa eta suizidiatzeko ideiak, hor ze harreman ematen denez. Babes soziala baldin badago, hau da, neska hori integratuta edo pixkat babes soziala hautematen badu,
depresioaren indikatzaileak edo puntuazio hori jaisten dira. Babesten duen faktore bat da. Bai, ados. Beti, eta zantzu horiek ikusten ditugu, eta hori. Horri ere buelta bat eman behar digula gizarte bezala esan nahi ez, da? Bai, kontuan hartu behar dugula. Bai, kolektibismo hortatik edan behar dugula ere, bai, noski baietz. Eta, denbora ere pasatzen ari zaigu, azkar, gustora gaudenean. Aurrera begira edo momentu honetan ze proiektu dauzkatzu eskuartean? Ikerketa ze fasetan dago, zein da egin nahiko zenukena? Bale, horrentxe, azaldu dizkizuan emaitza hauek, artikulu bat, aldizkari batean publikatzea da nire helburua, datozen hilabetetan horretan egongo naiz, buru belarri. Espero dut, aldizkari impacto handiko batean joatea, eta gero ezakit, ikertzen jarraitu ni seguro. Hildoa, bai, seguro zeharkakoa da ere antzeko izango dela, baina momentuz tesia bukatzean, eta kitxo. Hori da, ez da? Nahikoa da. Nahikoa bada. Bai. Bueno, Jon, plazer bat izan da, zurekin hitz egitea. Ea posible dugun elkarri ikustea korrikan, nik usten dut, eferveszentzia eta horretan, eta mila esker gure deiari erantzuteagatik. Zuei gonbidatzeagatik, eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txak!